Zozen orain hasi fundazioak asmatutako tresnarekin. Tresnat bikaina bide batez, abeltzaintzan lan egiten dutenentzat izan ere, mendian dauden abere taldeak jagoteko lanak erraztuko dituen GeoPos izeneko tresna asmatu dute. Satelite bidez funtzionatzen. Arratzaldeon zala, arratzaldeon Euskal Herria. Laguna, badakizue, teknologia berriek gaur egun aplikazio ugari dituztela. Oraingoan gauza original bat erakutsiko dizuegu. Animaliak satelite bidez lokalizatzeko GPS sistema barrisa. Hemen txek, klak jarri hortxek gainean, eta momentu elo jakingo dugu, nun dauden. Zta txiki? Ganaduaren zati bat, ez dana, baina ganaduaren zati bat, iotzen da komunal publikoetara udaran bazkatzera. Kontuan izan arararri momentu ontan 22.000 buru egongo direla, eta orduan, ba, hoie pasatzen dute maiatzetik urrira, eta bueno, ba, EPE hortan kontrolatute egitzeko modu bada. Etxe ondoan dagoen larrean euki behar ditu nantzako urte guztien, ba, hori ez da, edo iku joan sartuta urte guztien ditu nantzako, hori ez da, da mendira botatzen ditu nantzako. Joder! Kaka zapaldu atzera! Hori bizka nire terrenora eraman da, adibidez larun bat gauian, kuadrillak inateatzen zainian, botia daramanari jarri, liderari, eta ja, ba, egizu momentu hori nun da bizen, bizka despistauta bazauz ere. Bueno, beste aplikazio bat izalek eta gaina eskapatori gotxekin zati zazpi minututi behin seinalea bialtzen do, oseak zazpi minuturo nun daun badakizu pertsona. Hau hazi fundazioak garatu du. Hazi fundazioa da Eusko Jaurlaritza eta Diputazioen artean osatutako fundazio bat, eta eiken dona da bilatzen ditu, bueno, bere beste lan askoren artean bilatzen ditu aplikazio teknologikoak gure baserrita eta ganadu zalei eta arrantzalei bizitza hobetzeko. Zu mendia jun behar balein batzu eta jakitea zuzenen noa jun behar dezun, minutu bat galdu gare, nik uste toi onura garri edala. Gogoan baldin baduzu, garai batean, webkana jarri ziren ikuiluetan, baserritarrak oitik ikusi zezan, umea egiten noizazen zen bella, eta hori izan zen modu bat teknologia aplikatzeko, bizitza erresteko baserritarrari. Hau da, arren beste adibide bat. Baldin bada bizi erresteko baserritarrai, ongitori izan dehila. Beste alde batetik ere, esan dezakegu, ba, ez dakit, Euskal Herriko ba, artzai, abeltzainak, behorzaleak, eta ba, bizkak gero eta alperragoak direla. Ez da, alperkontue, alperra izatea o ez izatea. Nik uste demora kanbiatu ikin diela, lehenago egi da, artzai erabat goien eto zala, baina, bueno, beste zeregin batzuk eba duzke. Uda partean, belarrak diela eta beste lan batzuk eukitzeitu, eta bueno, da, denbora optimizatzea da. 16 euroko kuota bat atatzen da hiero. 16 euroko kuota bat gaur egun, ba, eozin telefonoko konexiogatik edo ordaintzen duzu. Eta kalkulatu behar duzu baita, ze balio dauken, egun oso bat pasatzea mendin, zure hartaldearen bila, kasu honetan zuzenen juten zen. Orduan, denborakin kalkulatzen baldin badezu, nik ustet, merkea ez dut esango, baina moduko prezio bat dala. Zer gertatzen da, Aralar mendi solagarri honetan, barrena hortxe, estaldu darik espadau, koberturarik espadau? Bueno, aurreko urteotan da, saiakera batzuk egin dieta, iaia toki gehienen badao kobertura. Baina, behi gisa juari horre alako plaka solar bajartzi hemen gainean, eta ez da, pixka eta buru bat... Ez, lehen ubela eta zintzarrekin ibiltzeik jau, eta pisu kontu bat ikosat aldin bat zuho, ez dauk egin jungo oan hain moduan, da gaina personak ehortxe biltzei, ba, pirsinekin, da gainazko gauzakin, ba, bida, behi horrare dekoratuta di, joa guain. Bueno, mametxe hotziko dugu inigo Agirre Aralar Magaletik Euskal Herria zuzenean. Bueno, orduan zer, zein behar dugu orain. Baskari Derra edo zer, gonbidatuko duzu ez zer, onarte torritxe, Guk konbiatu gaina. Guk guan katxarro gehozi horrezkeu eta horretin barraukeu.